Baina gu gaur eguzkiari jarraituko gatzaizkio. Bero gaitzan eta egin diezagun argi. Eta horretarako bidelagun, Andoni Mutiloa hartuko dugu. Txiki-txikitatik hasi eta gaur egunera arte bera norden, bere zaletasunak, kezkak, ametsak, ilusioak parteka ditzan eskatuko diogu. Hotz eginagatik biluzta dila, pixka bat. Edo pixka bat baino gehiago. Andoni Mutiloa, kaixo eta ongi etorri, Itakara. Egunon, ekaitz, egunon entzule guztioi eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Andoni Mutiloa izan aurretik, nor zen? Andoni Mutiloa izan aurretik nor zen? Begira, deigarria da, ze txiki-txikitatik ezaugarri batzuk behintzat identifikatuta nituen. Horietako bat, eta gainera indar askorekin oso lotxatia nintzen. Eta aldi berean, gero lotxaiek gainditzen dituen eta seguru sentitzen ditzen espazioetan, oso libre sentitzen ditzen, eta ez dakit zergatik, baina agian inguruak edo familia giroak ez zuelako hori guztia sustatzen, baina txikitatik argi sentitu nun bai kantatzea eta antzestea oso gustoko nitula. Baina horrela argi eta garbi adierazten nun, ez dakit nondik zetorren, esaten nun nik handitan aktore eta abeslari izan nahi dut. Baina gazteleraz esaten nun hori, aktori kantante izan nahi dut. Ez dakit zergatik. Hori oraintxe aipatzen ari naiz, azken aldian, bizitzan, bide luzea egiten ari naiz, baina azken aldian iruditzen zait, bi gauza horiekin, aipatu ditudan bi horiekin, modu intentsoagoan ari naizela konektatzen. Agian, urte askotan itzalpen izan dudan sormenerako gaitasunari eta sormena adierazteko behar horri bere leku eskintzen ari naizelako, baina aldi berean, azken aldian ere antzematen ari naiz, nire alderik lotxatienarekin ere bat egiten ari naizela berriz ere. Eta batez ere azkeneko honekin oso harrituta nago. Baina hori ere nire izararen parte izan da eta bada gaur egun. Andoni, txikia zinenean, zerk lotxatzen zintuen bereziki? Hori bera ere ez daukat oso identifikatuta. Oraindik gaur egun, pentsa. Badakit ez ezagunen aurrean ni nintzen bezala adieraztea kosta egiten zitzaidala. Askotan ere alderik isilenean eta dena ikusten egoten izan, ez da? Beste leku horretan, leku seguru horretan. Gero eroso sentitzen ditzen espazioetan, inguruetan, eta jendearekin, nolabait hori guztia gainditu, eta adibidez asko hitz egiten nuen. Oso bizolari ere izan hitzeken, kasik mutur batetik bestera ninduan. eta gero, bai, eta besteen beste, gero espazio seguruetan ere gustore egoterakoan, nire, bai, lotz horiek gainditu, eta
eta bertsiorik lotxagaben ere adierazten nuen, baina ez dakit oso ondo, oraindik ere gaur egun esan bezala, zerk eragite zuen lotxa hori. Ez dakit, seguru ez sentitzea, agian epaitua sentitzea, ez dizut, oraindik gaur egun ez dakat identifikatu da. Nolakoa zen zure etxea? Nolakoak ziren zure gurasoak, zu txikia zinenean, zure haurtzaroan? Nolako harremana zenuten? Gu lau anai arreba gea, ni laborien artean txikiena. Anaia, zaharrena, ni baino 6 urte gehiago ditu, gero 2 arrebak eta ondoren ni. Anaiarekin nintzen bat ondo konpontzen, txikitan. Nik uste nera bezalora iritsi arte, zinela bat ondo konpontzen, eta gainera txikitan urte askotan elkarrekin egiten genuen logela berean, baina bai beti burruketan eta liskarretan eta ibiltze ginen. Gero 2 arrebekin harremana gertuagokua zen, gure arreba zaharrena beti rol oso zaintzailea izan du familia osoarekin, txikitatik, eta hori ere hor ikusten zen, arrebekin gehiago jolasten nuen anaiarekin baino, eta txikitan geneukan ohitura, urte batzutan mentzat, geneukan ohitura bat niri asko gustatzen zitzaidana. Geneukan horrela kutxa handi bat, eta bertan arropa zaharpiloa, eta horren askotan ibiltze ginen mozorrotzen, itxura aldatzen, kantatzen, eta badakite hori, esan bezala arrebekin egiten nuen batez ere, eta asko gustatzen zitzen eta oso ondo pasatzen nuen. Gero horrez gain, gurasoek lana egiten zuten eta ordu desente pasatzen zituzten etxetik kanpo, aita harakina zen, amak lagundu egiten zion, eta horrez gain ere garbiketa lanak eta oheak eta egiten ibiltzen zen, baina ni txikian nintzela, aita hile egin zen, bihotzekoak jota, nik 6 urte nituen, eta horrek, bai aldaketa handia ekarri zuen familia osoan, egunerokoan, nola antolatu behar izan genuen gure artean, eta bai, hori segurazkin ere bizitzako momenturik, gertaera horrek, estando handia eragin zuen, lurrikada bat izan zen, eta horren ondorioz, berriz ere familiako egitura osoa berregituratu behar izan genuen, amak oraindik denbora gehiago pasatu zuen kanpoan, eta horren ondorio ere banaiz nahi. Eskolara gustora joten zinen, Andoni? Txikitan, ez dakit gogoan. Usteet, ez dut esango gustora, baina bentsat, eroso sentitzen nintzen. Gero badakit urte askotan kontrakoa gertatzen zela. Eta batzutan, hori hain izitz egiten, gian 8, 9, 10, 11 urtekin edo, tarteka, egoaizakola jotzen zidanean, erakitzen nuen, eta batez ere astelenetan gertatu zen, enuela klasera joan nahi. Eta behin baino gehiagotan, etxean gelditu nintzen. Aman erekin burruketan, Andoni, baina klasera joan gara zura, eta ni tematuta ezetz. Eta behin baino gehiagotan, sekulako liskarrak astelen goizetan, baina azkenean amak amore eman, nire buru gogorra benetan izan nitekela ikusita, eta berak lanera joan bertzula ikusita, eta behin baino gehiagotan etxean gelditu nintzen. Beraz, badakit gero urte askotan, enitzala hain gustora joaten eskolara. Gero aldi berean, ikasle bezala, ondo modatzen nintzen. Oso berritxo ere banitzen klasean, hor leku seguruan sentitzen nintzen, aldi berean, arreta nahikoa hartzen nuen eta orduan gainditu nituen ikasturte horiek eta nota onak gainera ateratzen dituen txikitan, eta eta gainera inguru seguran sentitzen nintzen, eta gainera klasean beti oso babestuta sentitu izan nintzen, urtorietan, lagunekin, eta orduan, eta ez, tarte horretan esango nuke. Desente ari zara azpimarratzen, Andoni, inguru seguruak. Zeintzuk ziren hain seguruak ez ziren inguruak zuretzat? Etxea leku segurua zan, eta aldi berean, txikitan nintzen konturatzen, segurazki, baina
urte askotan sentsazio izan nuen oso bakarrik egoten nintzela etxean. Hori gerora hitz egin izan duet, anai arrebekin, batez ere arrebarik zaharrenarekin. Esaten, nola izan dezakete oroitzapen hori, gu lau anai arreba izan da. Ez dut uste hainbestetan egongo nintzenik etxean bakarrik, ez da? Eta arrebak ipatu izan dit, bai, zuten bora asko pasa izan zenuen bakarrik. Igual nire anai arrebek urte batutan betot jarduera gehiago egiten zituzten eskola ordutatik kanpo, eta ni askotan etxean egoten nintzen. Telebista aurrean izoztuta ordu asko ematen dituen, beraz, leku segurua bai bazen, aldi berean, ez dakit ni oso libre sentitzen ditzen etxean, hori alde batetik. Eta gero gogoan daukat, auzoan bertan, etxe ondoan, auzoko, beste umeekin eta ibiltzen dituen jolasten askotan, ez da, eta hor banituen lagun honak, baina aldi berean gogatzen naiz, 10, 11, 12 urtetik aurrera hor ere batzutan hasi nintzela ez hain seguru sentitzen. Tarteka agian burlak entzuten, niri buruz, eta batean ordura arte oso segura izan zen leku bat, batean pixka bat arrotzago sentitzen edo, arrotza bakarrik ez, enitzen hain seguru sentitzen hasi. Eta degarri da, baina handik gutxira segurazki auzoko ume horiekin harremana aldatu egin zen, edo aportu egin genuen, agian ere klaseko lagunekin denbora gehiago pasatzen hasi nintzelako, orduan osatu genituen lagun taldeak, kuadrillak eta horrelakoak, eta askotan gertatzen dena, ez da, umetik nera bezarora sartzeko transizio horretan, ez da, lagun taldeak definitu, eta hor eskerrak lagunekin ere orokorrean oso sentitu izan nintzela. Hernanin, por cierto, ez dut aipatu, baina Hernanin jaiota zitakoa naiz, bizi Donostian, azkeneko urteetan, baina aurkitu nuen, beti, ez dakit nola egin dudan, eskerrak gaitasun hori izan dudala, baina beti lortu izan dut gertuko eremuetan, espazioetan, behintzat, eroso sentitzen, eta konfidantzazko jendeare izaten. Andoni, eskolaz kanpoko zein jardueretan aritzen zinen, zein ziren zure zaletasunak, zure denbora pasak? Hori deigarria da, urte batzutan, kosta egin zitzaidan, benetan astea horrela jarduerekin. Txikitan agian lehenengo momentuan ez, baina gero hasi nintzen marrazten, eta marraztea asko gustatzen zitzaidan, eta gero urte gutxi batzutan denbora asko eskaini nion horri, gero kolpetik utzi egin nuen, segurazki irakurzaletasunak bere leku hartu zuelako horren ordezkatu egin nuen, eta urte batzutan ibili nintzen, segurazki 9, 10, 11 urte nituen bitarte horietan, batean ere mundua bihurtu zen, liburuak eta irakurri. Baina hori degarri izan zen. Eskolan, hasi ziren guri liburuak irakurtzeko gomendatzen baino derrigortzen. Eta niregan izan bat ere efektu positiboa. Derrigortzen hasi zirenean, nik irakurtzeari utzi egin nion. Hola esan da, benetan, sentsazio hori izan nuen. Eta agian berriz ere beste zaletasun batekin ordezkatu nuen irakurtzaletasuna, batean hasi nintzen musika entzuten, baina etengabe gau eta egun, eta zaletasun horrek jarraipena izan du, gaur egunen arte. Musikan eretzako oso garrantzitsua izan da. Eta gero horrekin batera, txikitan, eta egia zan oroitzapen horiek ditudanean, oso entrañable iruditu zait, eta batzutan emozionatu egiten naiz, Andoni txikiarekin, kirolerako errestasun handirik eneukan. Gainera txikitan, aita hil ondoren, segurazki ez da kasualidadea hori ere, 8-9 urtekin hasi nintzen asko jaten, gozo pilo bat jaten nuen, eta hasi nintzen asko loditzen. Eta kirolerako ere gaitasun handirik edo, enitzen oso trebea. Batzuk badira, batzuk ez, ni enitzen. Baina saiatzen nintzen denean. Hoi da kontua, hasi nintzen, gaur egun eskora kirola dituko genion jarduera horietan
denetarik probatzen, pilotan, atletismoan, saskibaloian, korri egiten, igeriten, Gehienetan nintzen, nulo, baina dare, ikastolan, kurtso bukaeran adibidez, jaialde egiten zutenean, eta jolasak zeudenean, eta norberak bere kabuz, nahi zuenak parte hartu zezakenean, nik beti bai ezaten nuen, eta apuntatzen nintzen denetara, lokotxa apustuetara, gehienetan lehenengo kanporaketan kanpoan gelditzen nintzen dagoeneko, krosa zegoen, hor apuntatzen nintzen, azkenekotakoa nintzen beti iristen, baina ala ere beti, banuen grina hori, ez? Nolabait ere aurrera egiteko eta jarraitzeko. Baina, batean, gauza bat asko gustatzen zitzaidala, eta horretan oso ondo moldatzen nintzela konturatu nintzen. Eta hori izan zen, dantza, euskal dantza. Gure ikastolan, Hernaniko Urumea ikastolan, soinketako klaseak izateaz gain, klase barruan, edo klaseko orduetan ere, euskal dantza irakasten ziguten. Eta horra batean kontatu nintzen, baietz, koordinazio egokian eukala, urratsak ere bera harrapatzen dituela, eta celebra zen, notetan, eta nahi zitzeten, hori, 8, 9, 11, 12 urteko garaietaz, askotan izate zen. Soinketa, nahiko, dantza, bikain. Oso kontraste handia zegoen horre artean. Eta euskal dantza oso gustoko nukan, hasi nintzen gainera Hernaniko Juanito Sanchizen sueltoko klasetara joaten, handik gutxira fandangotaren harineko dantzako txapelketetan parte hartzen hasi nintzen bikoteka, eta deigarria, ze ordu gerozik ere dantzatzen jarraitu dut, eta dantzan ere bizitzako ardatz nagusienetakoa ere izan da. Andoni, hain mutil zoragarriari, zergatik egiten zioten burla? Zorionez aipatu beharra daukat, tarteka hasi nintzela burlak jasotzen edo, baina ez zutela oi hartzuna handirik izan. Lehen aipatu dutena, beti ez dakit nola egiten nuen, baina aurkitzen dituen ere babesak, egia esan, txikitan auzoan lehen aipatu dut ezta, hasi nintzela horra batean tarteka entzuten horrelakoak, tipo marika eta horrelakoak entzuten hasi nintzen adibidez, ezta? Ez da badero originala histori hori. Uste dute jende askori gertatu zaigula. Ikastolan deigarria da, ze enuen inoiz entzune horrelako burlarik zuzenean, baina egia da jolasketak garaietan ni nintzela futbolean aritzen. Eta hori, gero ere, futbolean ere saiatu nintzela, Uste batean ere, futbol talde batean zen eman nuen, hor ere desastre totalan nintzen. Baina saiatu nintzen. Baina gero jolasketa garaian askotan ni neskekin egoten nintzen, beste gauza batzuk egiten. Gomban jolasten, hortan ere ondo moldatzen nintzen adibidez. Edo, tarteka ere denak, neskak eta mutilak egote ginen denak elkarrekin, eskerrak, baina txikitan bintzat, neskekin askoz ere erosoago sentitzen nintzen orokorrean, mutilekin baino. Mutilek hori ikusten zuten, baina aldi berean ondo moldatzen nintzen klasiko jende gehienarekin. Orduan, arazorik enun izan bintzat, zorionez. Andoni, popatik taldean badugu kantu bat, mutilatu. Inoiz sentitu duzu mutila izateko mutilatu zaituztela? Nik esango nuke, mutilatu nautela bai, eta ni automutilatu naizela seguru sentitzeko hori ere bai. Hori ere momentuan ez, baina gero denborarekin, denbora pasandoren horretaz jabetu naiz. Lehen aipatu dutena, nire segurtasuna bermatzeko askotan konturatu gabe zertan ari naiz, baina bai, horretarako adaptaziorako uste trebetasuna izan detela txikitatik, ez eta ez jabetu zertan ari nintzen. Baina bai. Nik uste dut mutilatu bai, baina eragina handiagoa izan duela automutilazioak. Eskerrak horri ere buelta ematen ari nintzen azkenen urteetan. Mutila nintzelako, mutilatu ninduten. Mutila izateko.
mutilatu. Sentimenak imatu zizkidaten txeki balkoak kanputatu aizto zorrotz batekin larrutu egin ninduten da gorputza lapurtu. Andoni, 15, 16, 17 urterekin eskolan bazenuen ikasgai kutxunik, garbi zenuen gerora unibertsitatean ze ikasketak egin nahi zenituen, zertan lan egin nahi zenuen? 15, 16ekin oraindik ez. Nik bupetako ikasi nuen. Garaibetakoa naiz. Bupeko bigarren maila bukatzerakoan horria erabaki garrantzitsu hartu behar genuen. Zientziak ala letrak. Eta hor genuen zalantzarik izan. Ondo modatzen ditzen ikasten, bai gai batzuetan eta baita besteetan ere. Baina zientzietako gaiek egin duten bate interesik pizten. Eta letratakoek gehienek bai. Gehiago du gutxiago, baina gehienek bai. Orduan hor autua erraz egin nuen. Egia esan, garai hartan ere askotan pentsatu zen. Ez badakazu oso argi, jozazu zientzietatik, gero aukera gehiago izango dituzulako, nik horrelakoak ere entzun izan dituen, baina nik esan non, kieba, aurrera noa. Letren munduan sartuko naiz, eskerrak. Horre, intuzioari eta zenari bintzat kasu egin nion. Gero, are guandikan enukan bat ere argi, garai hartan. Interesa pizten zidaten gauzak banituen. Ingelesa oso gustoko nuen, txikitatik izan dut, eta lehen aipatu dut ez da musika gauta egun entzuten hasi nintzela, eta egia esan nik euskal musikari baino atzerrian sortezen musikari erreparatu nien urte horietan, musika anglo-sajoiari, batez ere, eta ingelesa ere oso gustoko nuen, geografia ez da aipatu baino, txikitan txunditu egiten ninduen, mapamundiak eta herrialdeak eta gerora hori apaltzen joan zen, interes hori, baina eta gero historia eta beste literatura, artea orokorrean ere, horiek interesa pizten zidaten. Enukan argi, zer ikasi nahi nuen, psikologiari izan nuen buruan momenturen batean. Gero aldi berean teoria ikasten haste ginean sekulako txapak iruditzen zitzaizkidan. Filosofiak ere interesa piztu zidan, soziologiak, baina aukerak egiteko momentu iritsi zenean, alegia ikasten ari nintzenean, kazetaritzari heldu nion. Ordurako argi nukan, bintzat komunikazioaren munduak interesan handia pizten zidala. Enuen planteatu ere egin inungo momentuan horrela modu serioan adibidez antzerki ikastea. Naiz eta txikitatik oso gustuko izan, naiz eta nera bezoran ere ikastaroren batean ere izena eman. Eta baina ez, hori denborarekin deigarri egin zaiten enula hemenetan modu serioan planteatu. Etzan nik egin beharreko bidea bentsat gara horretan segurazki. Eta eta enukan guztiz argi, baina kazetaritzan eman nuen izena, Leioan, deigarri ez, txikitan ikastolan ikasi nuen, gero bupetako Donostiako eskola batean egin nuen, gazteleraz, batez ere, baina argi izan nuen ere, unibertsiera sartzerakoan berriz ere euskeraz ikasi nahi nuela. Eta, hortxe, izena eman, amak ere plantatu zidan, aldezu june Iruñara, opusera. Bertako kazetaritza eskolak fama ona du, eta nire zen ni Bilbora, no? Euskeraz ikasi nahi dut, eta gainera opus barkatu, baina ez da nik nahi dudanan eretzako, eta horre oso argi izan nuen, eta intuzioari ikasi egin, eta kazetaritza ikasi nuen Leioan esan bezala. Eta gero, irratira, zurea Euskadi Irratiko ahots indartsuetako bat izan da hainbat urtetan, zer du irratiak berezi, Andoni? Lehen aipatu dut, nera bezaron hasi ditzala musika entzuten, baina musika hori
nik kasunetan bereziki irratiaren bitartez entzun nuen. Hasinetan entzuten musika, baina goiz eta gau, non-stop, 40 principales, eta, bueno, edo zer gauza, gaztea, garaiarrako Euskadi Gazteare orduan sortu zuten, 80ko hamarkada hasieran, eta denetako zen mundu, hori ez, musika, esatariak ere bai, mundu magiko bat, ez da? Ahots horren atzean ez dakizun hor dagoen, baina nahi gabere irudikatu egiten duzu zure baruan, ez da? Bai, itxura bat ematen diozu ahots horri, eta irratiak netzako betidanik magia handia izan du. Begarria da, ze kazetaritza ikasten hasi nintzenean, lehenengo urtean aurrera tatzea ibili nintzen autobusean. Askotan geroan kafetegian orduak eta orduak emateko klasean egon beharrean. Gero 2 urte zan bizitzen egon nintzen Bilbon, baina ikasketi dagokenez esan zidan desfasearen urteak netzako. Ez ginen ia bat ere joate klasetara, erraniko beste lagun batzukin pixua partekatu nuen, eta orduan izan zen, hori ez, familiako etxetik atera, 18, 19, 20 urte, ez da, gehiago pentsatzen parrandetan, eta horlako kontuetan, aldi berean ere komunikazioaren mundua oso gustoko nuen bai, baina unibertsitatearekin eta karrera honekin mentzate, bueno, nire ilusioa esango nuke kasik bai, maldan bera erori zela, ze, bueno, ez dakit, ez zitaten iruditu modu egokian antolatuta zeuenik, eta segurazki nik ere nire aldetik ere nuen nire aleginik handiena egin ere, orduan gogorra izan zen hori, oso galduta sentitu nintzen. Ikasten jarraitu nuen, baina 4. kurtsoa, orduan 5 ziren gainera, 4. kurtsoa erabaki nuen modu librean egitea, Bilbo guztea, erranera bueltatzea, baina enekien karrera bera bukatzeko adina gogorik eta indarrik izango nuen, eta baten ere etorkizuna oso ilun, oso beltz ikusi nuen. Hor ere segurazki nire identidadia, sexu joera ere zehazten joan zen, ordura arte, bueno, horregontzan lozorroan, edo, bueno, gauza batzuk mugitzen ari ziren, baina orduan ikusi nuen argi nor nintzen, edo argiago bentsat, eta gauza asko mugitu zitzaizkian garai hartan 21 urte nituenean. Entzak izan zen krisi urtea, baina aldi berean horren ondoren gauzak asko aldatu ziren. Eta batean, kazetaritzari dagokenez, ikaskete dagokenez, ia amore emateko puntuan egon nintzenean, praktika batzuk egitea lortu nuen, Euskal Telebistan, eta batean, 0tik 100 pasan nintzen, kurtso batean hori, fundamenturik gabe eta klasetara jun gabe egotetik, batean praktikak egitera, ordu pila eskintzera, benetan orduan hasi nintzen ikasten zertzen kazetaritza eta komunikazioa, eta bai, horrek beharmen indarra eman zidan, eta karrera maitza lortu nuen urte horretan, eta hor hasi nintzen benetan ikasten zertzen mundu hori. Lehendabizik urtak esan bezala, telebistan egin nituen, gainera, sortan izan nuen, praktikak egiterakoan, itzaro, ez dakit gogoan izango zuen, baina bai, gogoan du, bai. Eta bin, bazegoen euskarari buruzko programa txiki bat, asteburuetan, ordu txikitan ematen zutena, egunean zehar, itzaro euskeraz, lengua biba gazteleraz, Orio produkzioak hori egiten, ezta? Eta hor, talde oso txikia ginen, baina hor ikasi nuen, ikeragarri pila, beti oso eskartuta egongo naiz, izandako aukera horrengatik, eta hori eman dituen, ere lehendabiziko urratsak segurazki kazetari lanetan, eta gero ja horren ondoren, hile nintzen informatiboetan tartek ere ordezkoak egiten, gero beste programa batuetan erredaktore moduan, trebatzen, arlo ezberdinetan, eta gero irratira salto. Gutxien espero nunean, froga batzuk egin dituen udan ordezkoak egiteko Euskadi irratian edo Euskadi Gaztean, galdetu ziguten aukeran nun nahiko zenukezuk, eta nik nuen zalantzarik izan Euskadi Gaztean, esan nuen, bai, lehen esan dako ez da, hainbeste urtetan hain
hain gertuko, hain gustuko, hain, esango nuke hori nire urtetako bizitzaren euskarri sendoa izan zela musika irratia eta Euskadi gaztea, kasu horretan, eta gutxinez pero nunean hor lanean hasi nintzen, lehenengo uda batean ordezkoak egiten, baina gero hor gutxine bat sortu zen, eta urte osan zehar hor lanean egoteko aukera eskaini zidaten, 2001 urte izan zen, eta gara hartan gainera gauza asko ere aldatu ziren, nire bizitzan, eta nik uste orain arte nire bizitzako garairik ederrenetakoa izan zela gura. Hazen horako ilusioa lanera joaterakoan, pozik joaten ditzen. Musika orkestera, orkesten lan horiek egitera, eta batenetzako afizioa urte askotan izan zana, ofizio bihurtu zen, eta asko ikasi nuen eta asko gozatu nuen. Andoni, urte guzti horietatik baduzu momentu bereziren bat markatu zaituena, elkarrizketa jakin bategatik, aurrean izan duzun pertsona horrengatik, entzun zenionagatik? Egarria bizitzak ze bueltak emate dituen, irratian ordu asko eman genituen, bandik ere Euskadi gazteko garai buruzaren izizketan, gero Euskadi irratian oraindik ere ibilbide luzeagoa egin nuen. Gaztean 6 urtez aritu nintzen, Euskadi irratian 8 urtez. Gaztean gotzen naiz, guk izate egitun irrati formula ditzaion tarte horiek, ezta? Gure musika orkesten egoten ginen, eta gero ere ordu gehiago ematen genituen, programak prestatzen, eta bar. Eta gogandakat egun batean, oso modu informalean, nik nire zuzenekoa bukatu ondoren, Josein Etxeberria zetorrela. Berak ere, bere saioa egin hartzuen, eta tarteka berak gonbidatuak izate zituen, musikariak batez ere, elkarrizketa eta igual, akustikoak egiteko. Eta egun horretan, Kerobia taldea etorri zen, Joseinaren programara. Txanda aldatu genuen, eta ni bertan gelditu nintzen, eta Joseinak esan zian aizu, favore bat egingo jazu, atako ituzu argazki batzuk. Eta orduan, ordurako Kerobia, nahiko ezaguna zen, nik oso gustoko nuen beraien musika, eta atxegatu nintzen, lehenengo lerroan, ez da, sekulako aukera, hori tarteka gertatu zitzaigun irratian, ez da, batean oso gustoko zenun artista bat, banda bat etortzen zela, eta gainera guretzako jotzen zutela. Osea, estudio horretan zauden, Kerobiakoak, Joseina, eta ni argazik ateatzen, flipatzen, eta esnatu nahiz kantua, jo zuten zuzenean, Xabi Bandinin, esango nuke alkandela txuri batekin zegoela, antzita, hori zapenen galduta dago, ez, izango zen 2005, 2006, goatzen naiz, zuzenean beraiek jotzen ikusterakoan, momentu hori hiltzatuta gelditu zitzaidan. Abesturi oso gustoko nuen, eta izan zen momentu, lan honek daukan momentu magiko horietako bat, ezta? Batean oso gustoko duzun zerbaiten parte izateko aukera eskaintzen dizula. Lehen aipatu detenean ze xelebradan bizitza batzutan, ezta? Hori izan dut, zeinek esan dartzidan momentu horretan, urte desente geroago, kantu horretan oinarrituta, nire lehendabiziko ikuskizuna sortuko nuela. Edo behintzat, esnatu nezka bareta, ez da kasualidade izan hori ere. Zeinek esan dartzidan, hori, momentu batean benetan sortzeko behar horri, nahi horri bere lekua eskeniko niola, eta netzako hain magikoa zen kantu horrek bere lekua izango zula ikuskizun horretan, eta gainera azkenean, ez eta zati txiki bat izan, baina azkenean ere ikuskizun osoari izan emango ziola. Horixe, bizitzaren magia. Andoni, lanera hain gustora joaten zinen, baina halako batean duela 5 urte pasatxo, ze gertatzen da? Claro, hori ipatu dut, urte batzuk gaztean, pena handiz, baina nik edakin nuen ustea lan hori, adirazi zigutelako hor gure etorkizuna oso mugatuta genuela, eta hobe genuela beste zerbait bilatzea.
ordurako irakaskuntzan hasi nintzen, magisteritzare egin nuelako, eta, bueno, kanpora joan nintzen. Gainera, urtebete boizen eman nuen, Estatu Batuetan, Idahoan euskara irakasten. Eta handik bueltan, kasi inoiz zenuke pentsatuko, baina irratira itzutzeko aukera izan nuen, eta berriz ere uda batean ordezko bat egiten hasi, baina kasunetan Euskadi Irratian, 10 saioan, asteburuetako magazinean, eta hor ere beste utxune bat sortu zen, eta han gelditzeko aukera eskaini zidaten, eta zenik esan bastian horazkenean 8 urte eman ditut. Eta oso gustora, eta hor benetan ikeragarri ikasi dut, edo sentsazio hori ere izan dut, sentsazio hori ez, asko ikasi dut, eta asko eskaini diote irratia ere aldi berean. Baina, baina, orduan, orokorrean ere nire bizitarekin pozik nengoen, ordurako ja urteak nera matzan Donostian bizitzen, eta, bueno, baina, ez dakit, bazeon, utxune bat, nahiz eta oso gustora egon, bizitzen ari nintzen guzti horrekin, bazeon utxune bat, alde batetik sentsazio bat erdixka bizi nintzala, enitzela nere osotasunean bizi, eta utxune bat horrekin batera, eta eneukan oso argi zertzan utxune hori, baina hori urte askotan nabaritu izan dut. Eta gogoa ere bai, nolabait ere nere egunerokoan eten bat egin eta beretan denbora izateko, beste gauza batzuei bere lekua emateko. Irratian lanean urte askotan, dantzan azkenean ere jarraitu dut, urte askotan ere euskal dantza egiten, Donostiako eskola dantza taldea, gero ere hori taldea utzi ondoren ere beste dantza estilo batzuk arakatzen jarraitu nuen, azkeneko urtetan dantza garaikidea eta kontakt improvisazioa batez ere. Hori ipatzen dut, ze bereziki kontakt improvisazioko topaketetara joaterakoan askotan, naziarteko jende askorekin egon izan ez igual egun batzuk partekatzen, eta horri esker bizitzari buruzko nire ikuspegia ere asko zabaldu zen. Harremanetan egon izelako jende askorekin, gian bere bizitza bere egunerokoan etzala lanaren inguruan antolatzen direan gauzak eta baizik eta beste modu askeagoan, libreagoan bizizela. Eta nire buruan urte askotan ere horregontzan eszedentzia bat hartzeko ideia, gogoa. Eta Euskadi Irratian nire lanpostu finko edo plaza lortu nuenez, ideia horri kasu egin eta 2017an duela 5 urte erabaki nuen urtebeteko eszedentzia hartzea. Apropos plan zehatzik egin gabe, naiz eta ideia ezberdinak izan buruan, ezta? Urte horretarako. Nahi nuna zan gelditu, sentitu, eta egin nahi nuen horri bere lekua eskaini. Agian ere, nire buruari opari hori eman nion, bezaldere agian ez tetelako lotura, edo, gehiagi baldintzatzen dauten gauzak izan ez da. Ez da erresa urtebeteko eszedentzia bat eskatzea eta lanik ez egitea, adibidez, seme-alabak baldin badituzu, ez? Edo motorretako kargoak baldin badituzu, edo egin beharrak, edo ardurak. Nire kasuan pixkat libre sentitu naiz, eta hori lekua eskaini nion, horri guztiari, ez jakintasunaren bidean urratzek ematen hasi nintzen, edo hola sentitu nuen behintzat, eta deigarria ze hora sinitzen, etzan erasmoa, baina hora sinitzen idazten, lehendabiziko aldiz, kostata, baina bai jarri nintzen, ordura arte sormenari enion merezizun lekua eskaini ere bizitzan, ideia ezberdinak bai, abesteak idazteko, edo gogoan daukat, boizen egola, hasi nintzen, agian pelikula baten gidoi izan zitekeena ere idazten, baina gero berala algo batean utzi nuen, tarteka ere abestietako melodiak eta hitzak ere buratzen zitzaizkidan, edo ipuinen bat idazteko gai interesgarri bat, edo baina enitzan jartzen, iruditzen zitzaren alperra nintzela horrelako gauzetarako, edo baina zedentzia hartuta, hor sortu zitzaidan handik gutxira esnatu naiz kabaretaren abia puntua. Lehendabiziko ideia, oso simplea. Beyoncé izan nahi duen baserritarra. Hori izan zen abia puntua. Eta kostata baina azkenean heldu nion, eta hasi nintzen zerbait idazten, horrekin batera ere
hilabetek aurrera joan ziren, kanpoan negozo adibidez Kanarietan eman nuen, gauza zerreinak egiten, voluntario lanak ere Zaporeak proiektuarekin atena zen, eta bizitzen ibili nintzen, modu librago batean, estudentzia luzatzea erabaki nuen, esturte batez, moldatzen izan, diru aldetik uste baino beto, eta hola izan da, batean, estudentzia luzatzen joan naiz, jabetu gabe batean, sormenari bere lekua eskentzen hasi nintzen, enitzen jabetzen hasiera batean ze garrantzitsua zen hori niretzako, eta hori, gehiegi aldez horretik jakin gabe hor sartu naiz. Eta azkenean buru belarri sartu naiz. Hortzen nabil. Hortzen nabil, bestakit bizitzen, sentitzen, nire barruko hori kasu egiten, edo bere lekua eskaintzen, sortzen, kostata baina azkenean, eta laguntza eskatuta jakina, baina bai. Bilontz izan nahi zuen baserritar horren historioa idazten bukatu, eta esnatu naiz kabareta sortu nuen Amankai Gaztainagaren laguntzarekin. Azkeneko hiru uste hauek, hor batean, ametxetan ere enuena pentsatzen errealitate bihurtu da. Inoiz enuke pentsatuko horrelako gauzetan buru belarri sartuko nintzenik, zeinek esan hartzean eta ere gehiago gaur egun, ja 40 urte bete ondoren horrelako gauzetan sartzea ez da ohikoena izaten. Eta orain naiz, momentu honetan, eta oraindik ere tarteka honetan pentsatzen hasten izenean harrigarria egitez eta guztia. Nolatan hasi naiz momentu honetan. Sortzen, ikuskizun bat, sortzen, emanaldiak eskaintzen. Esnatu naiz kabaretarekin harrigarria izan da. 60 emanaldi baino gehiago eskaini ditugu dagoeneko, eta flipatu egiten dut. Eta aurten gainera, bigarren ikuskizun bat ere sortu dut, sexua, musikala, formatu txikiko musikala, eta momentu honetan ere emanaldiak eskaintzen ere naiz horrekin, eta horari naiz, ez dakit, iristen da horri lekua eskaintzen, eta urratsak ematen, baina gehiegi pentsatu gabe askotan. Bai. Zer moduz, non zaude, estaldian zure berririk ez. Ni ondo, betiko moduan, baina zurutxunea handia da. Kaldera bat, nire buruan, faltan botatzen alnauzu. Denbora aurrera, doan arren, zintzaitutaztu. Itzul zaitez nire gana, musukatuta zandu nahi zaitut, maitasunez blaiga osoan, baina zuk nahi alduzu. Ezin onartu, elkarrekin, ezkaudela jada. Andoni, zer da elurretxea? Nor da elur? Nola sortzen da elurren baitako mundu eder hori? Horre beste behin ere, buruari bueltak gehiegi eman gabe, eta momentu bateko impultsoa jarraituz, hor sortu zan elurretxea. Parri egiten dut, askotan ez dakit zertan ari nahi zen, baina etortu zaien impultso bati jarraipena eman, eta intuizioz aurrera egin, eta gauzak gehiagi pentsatu gabe, egiten ari naiz. Justo nire bizitzako zaterik handirean egin ez dudan hori egiten ari naiz. Eta elurretxea hori da. Esnatu naiz kabaretaren gidoia, edo lehendabiziko bertsioa bukatzea kosta egin zitu da, baina azkenean egin nuen, hor jabetu nintzen ikuskizun hori errealitate bihurtu nahi nuela, eta ularatu nahi nuela, nik antzaztu nahi nuela, hori sekolako erokeria zen alde batetik, baina hori laguntza eskatu nuen, eta martxan jarri genuen proiektua, hainbat ate jotzen hasi nintzen, eta baten horietako bat ireki egin zen, Donostiako poltsiko antzoskeko jaialdiak deialdi bat aurkezten du urtero proiektuak errealitate bihurtzeko, eta batean esan zioten, begira, urrengo edizioan, esnatu naiz kabareta estreinatzeko aukera izango duzu.
Orduan batean izan zen, orduan buruan eukan idei hori, orain errealitate bihurtu behar dut, eta 3 hilabete terdi ditut ikuskizun hau sortzeko behar bezala, eta estreinatzeko. Eta garai hartan sortu zen elurretxea, bazkenean, hori, lehendabiziko ikuskizunari ja forma eman behar genion, tauleratu behar genuen, eta horrekin batera, esan nuen, nola ere, nire izenean egin ezakeen, baina elur eta peio sortu nituen ikuskizun horretan, ezta? Pertsona bera, baina pertsona horren bi aurpegi ezberdin. Elur da Londresen bizidan artista, trans kolektibokoa, peio berriz bere jatorria, euskalduna, baserritarra. Eta azken finean, esanton ezkabaretean hori kontatzen dugu, ezta? Peiorin historioa, eta batez ere izan duen eraldaketa hori, ezta? Elur izan arte. Orduan, elur sortzerakoan, eta pertsoni horren azalean sartzerakoan, batean, ez dakit zergatik, baina elurretxearen ideia etorri zitzaidan. Elurretxea edo iglua, ezta? Berez, hitz hori ere, elurretxea horrela, ez da existitzen. Ez beti irakurri du nonbait, segurazki, ez dago, baina elur pertsona, elurrezko etxea edo iglua, ezta? Gustatu zitzaidan, irudialdetik ere oso erakargarria egite zait. Paisaia, soila eta hotzekin nik ere badaukat zerbait, ez dakit zer dan, baina oso erakargarriak egiten zaizkit. Eta iglu bat da, ezta? Oso gogorra izan daiteken paisai baten barruan arnazgune bat, oasi bat. Bertan barruan goxo egoteko espazio bat, atxeden hartzeko, alertan ez egoteko. Eta nik nolabait ere, hori sortu nahi izan dut. Elurretxe bat, barruan eroso, goxo egoteko, eta gainera, norbera ere den moduan izateko, jolasteko, gozatzeko, eta orduan hori, esnatu nezkabaretan martxan jartzarekin batera, elurretxea sortu nuen, nire egitura, etorkizuneko konpainia, agian. Baina bai, egiturari sortu dut, eta horren barruan ari nahiz ere gauzak sortzen. Hori esnatu nezkabareta, gero tarteka, konfinamendu eritxe zen estuinaldiaren ondoren, eta horre, momentu batetik aurrera bideo batzuk egiten hasi nintzen etxean, eta gero, azkenen nire etxea ere bada, nire elurre etxea, hemen etxean, hemen nago nire etxean oso eroso sentitzen naiz. Txuria da, nire etxea ere, elurretxearen barrukaldearen estilokoa, bai, epela da, beroa da, goxo sentitzen naiz, eta mentxari naiz, urratsak ematen, bizitzen, jolasten, gozatzen, eta sortzen, besteak beste, eta oraingoz behintzat sortzen jarraitzen dut. Andoni, zure lanetan identitatea, LGTBI kolektiboa, sexua, oso presente daude. Bai, oraingoz behintzat, niri interesa pizten diaten gauzen inguruan ari nezelako hitz egiten. Eta deigarria da, begira, esnatu nez kabaretarena, aipatu dizuet zein izan zen abia puntua. Uste nola dutxan gaina, eta batean esaldi hori etorri zitzaidan burura. Bilontz izan eduen baserritarra. Xelebrak ditu zitzaidan, enion kasandurik egin, baina hortxe gatu zen buruan. Bueltak eta pixkanaka, ez da kilagetak bari izan dituen benetan idazten jartzeko, eta historio xelebra hori forma hartzen joan zen, eta hor sortu ziren pertsona horiek, ezta? Elur eta peio eta bar. Gerora, historia idatzi ondoren jabetu nintzen benetan, zeri buruzaren nintzen idazten. Gai horrek usten una baina sakontasun desienta handiagoa, historia horrek usten una baina sakontasun handiagoa zeukala, ezta? Xelebra da, zelenengo historia bururatu zitzen, eta gero jabetu nintzen horretaz. Sexuarekin antzeko zerbait gertatu zait. Ideia iritsi zen lehen da bizi, geroz ideia hori zorrozten joan naiz, eta orain, ligatzeko aplikazioen ondorio sortzen ari diren komunikazio kode berriei erreparatu nahi izan diogu ikuskizun berrian. Baina, ideia batetik abiatu zen, eta gerora jabetzen ari naiz. Ostras, benetan gai potoloa da, aktualidadea handikoa, jende askori eragiten dio, jende askori interesa piztuko dio segurazki. Baina, lehen aipatu detena, kasik sortu zizkidan ideiei edo
impultso hori ari naiz jarraipena ematen. Baina bai kasu baten eta bestean mintzat, niri pertsonalki ere ukitzen hauten, interesa pizten didaten, gaiari naiz heltzen. Bai. Andoni, zu aritu aritzen altzara ligatzeko aplikazioetan? Bai. Ze gauza, oaindikan, esan behar nuen txe, etorri zipura, enez lotxatzen hori esateaz. Eta batean hori pentsatzerekin batera, pentsatu dut, baina zergatik lotxatu behar gara, oraindik ere garai horretan gaude? Agian ligatzeko aplikazioak erabili, baina ez tegula adierazten, ez tegula modu irekian esaten lotxa ematen digulako, edo agian lotxatuta sentitu berri alako, ez ditu inolako lotxarik ematen. Urteak dara matate aplikaziorik erabiltzen. Tarteka modu intermitentean, batzutan nazkatu eta borratu izan ditut, gero berriz sartu, eta bai, gaur egun ere oraindik erabiltzen ditut. Egia da, ligatzeko aplikazioen mundu unibertso zabal eta komplexu horrek askotan ere gozamena baino, sufrimendua eta mina gehiago eragin izan dizkidala. Alare oraindik ere hor jarraitzen dut. Baina, begira, zeinek esan bertzidan azkenean, no? Horrek guztiak ere, bueno, eta gainera, ez da bakarrik historia pertsonalean oinarritzako kontua izan, askotan ere aplikazioak erabiltzen dituzten lagunekin, eta askotan hitz egin izan dugu, ezta? Zer gertatzen dan, zer sortzen dan, nola eragiten diguten. Zeinek esan bertzidan horrek guztiak azkenean, balioko zidala, ikuskizun batean horri buruzko gogoeta egiteko. Gutxienez horretarako balio izan baldin badu, poste naiz. Eta, por cierto, eta hori, uste dela inoiz elkarrizketa batean esan, baina ligatzeko aplikazioak ere erabiltzen ditut, ikuskizunen promozioa egiteko. Ez da broma. Haukat, perfil bat sortuta espreski, ikuskizunen emanaldiak iragartzeko. Orduan, demagun, ez? Orain datorren asteartean, behasainen izango dugu sexua musikala. Aurreko egunetan, segurazki, eta adibidez duela gutxi ere behasainen egon itzen elkarrizketa bat eskaintzen, Goierri telebistakoek erreportaje bat egin dutelako emanaldi horren arira. Eta orduan, aprobetxatu nuen eta Grinderren sartu nintzen, eta orduan, gutxinez ere aninguruan dagoen jendeak, Grinderrera dituen jendeak jakin dezala, nire perfilean sartzen baldin badira bintzat, jakin dezatela emanaldia izango dudala, interesa pizten baldin badie, listo, etorri dituzela, ongi etorri izango dira, gainontzeko guztiak bezala, baina bai, promozerako erabiltzen ditut ligatzeko aplikazioak. Hori da erabilera ezoikoa, baina niri bintzat grazia handia egiten dit horrek. Zola harria iruditzen zait. Andoni, horretara xen indoan, aste artean, azaroak 29, iluntzeko 8 eta 4 behasainen izango zara, Usurbe antzokian. Bertaratzen garenok, zer ikusi? Zerekin gozatuko dugu? Ikuskizunaren abia puntua, gaiari dagokionez bentsatzen dan, aipatu dut. Ligatzeko aplikazioak, kodigo berriak, eta horrek guztiak nola eragiten digun. Berez gaia zabalagoa ere bada, asko hitz egingo dugu, ez da bakarrik ligatzeko aplikazioak erabiltzen dituzten pertsonari zuzenduta, ez. Asko hitz egingo dugu ere ikuskizun honetan, gure irudiari buruz, gure gorputzari buruz, kanon estetikoen inguruan, eta horien, bereziki sare sozialen ondorioz sortzen ari dan, kanon estetiko zehatz batzuen ondoriei buruz, nola eragiten diguten, zenolako presioa daukagun. Kanon horien barruan sartzen gehan, ala ez. Nola eragiten diguten. Barruan baldin bagaude, zenolako presioa jasan behar dugun, benetan desiragarri izateko besteentzako. Kanon horietan sartzen ez bagea, nola eragiten diguten, baztertuta sentitu gaitezkelako. Horri buruz hitz egiten dugu sexuan, baina humoretik batez ere. Orduan, kasu honetan, lehen esan dut, esanatu nahiz kabaretean, bi pertsonai ditugu, Elur eta Peio. Kasu honetan izan ditu beste bi pertsonai, Iruki, ligatzeko aplikazioetan aditua, eta Imanol, ligatzeko aplikazioak behin eta berriz erabili izan dituena, eta nolabait Irukiren teoria praktikan jarri duna. Eta, pasan bezala humoretik,
nahiko xelebra izan daiteke momentu batzuetan hori ere bada esango dut, baina, bueno, zer pentsatu emango duzuen zerbait ikusi nahi baldin baduzue, musikal formatuan, bueno, antzerki da batez ere, baina tarteka ere musikak eta dantzak ere bere lekua daukate, ikuskizun honetan. Eta, bueno, ondo pasan nahi baldin baduzue, etorri, ongi etorri zeate, bai, Usurbe antzokian, asteartean, 8:00 sarrerak eskuragarri takilan, 6 euroan, Kutxabank sarean ere bai, interneten. Ni behintzat gogotsu emanaldi horretarako. Haien asteartea ez da egunik ohikoena, antzokira gerturatzeko, eta gainera orain azaroan, ordu horretan ilun egoten da, ez dakitze bere guraldi izango dugu, agian euriari baldin badu, ez da, etxean goxo egonda, agian batek esango dugu, pereza handia, ez, orain, behazainera gerturatzeko, baliteke, baina bintzate saiatuko gora Usurbe antzokian elurretxea sortzen. Espazio goxo, seguru eta jostagarri bat sortzen. Hori ni bintzat nire aldetik saiatuko nahiz alegin egingo dute. Gu Andoni bertan izango gara, atzo aritu nintzen ikasleekin, zure emanaldiaz solasean eta gaur goizean, idatzi didate bi ikasleek bertan izango direla aurreratuz eta horrek ere asko pozten hau, orotariko jendea inguratzeak zuen emanaldietara. Neri hori entzuteak are gehiago posten hau egia san. Ez deta ipatu, berez publiko helduari zuzendutako ikuskizuna da, baina gero, udazken honetan egiten ari gehan emanaldietan, batek baino gehiago ere esan dit. Jo, Andoni, bereziki, erabe, gaztaentzako ere oso interesgarria dela iruditzen zait, lantzen den gaiagatik, eta orduan, agian horregatik ere, ahalegina egiten ari geran, olabait ere, jende gaztea erakartzeko gure emanaldietara. Ez da erresa izaten, ez dakit zergatik, baina, eta ja, nago hitz egiten ere ikuskizunen inguruan, orokorrean, baina askotan zaila izaten da nerabeak, gazteak antzokietara gerturatzea. Beraientzako erakargarri izatea, ez da? Emanaldiak normalean publiko helduagoa ikusten dugu, eta bueno, saiatzen ari gera, ea ala den, baina bintzaten mendik ere modu berezian konbitea gazteen zuzendu nahi diet. Andoni, dantzan, artista lanetan, musika sortzen, denean zu ari zara? Bai, ja behin sortzen hasita, parra egiten dutze, ari nahiz egiten, askotan amestu izan nuena, eta ametsoi ere formarik eman ez arren, bere garaian, horiek betetzen ari naiz azken aldian, eta parra egiten dut ze flipau egiten izenarekin, benetan, konturatzen izenean, pentsatzen ditenean flipau egiten. Ez da bakarrik ja bi ikuskizun ezberdin sortu ditugula eta emanaldiak eskaintzen nahi diala. Lehen aipatu dizuet, musika netzako izan da, nire zutaberik garrantzitsuenetakoa bizitzan. Eta gainera, inoiz zenuke pentsatuko abestiak sortu, abestu, eta nolabete abestirik ere eskainian izango nitula, ez? Edo jendearekin partekatu. Hori egiten nahi ez gaur egun. Esnatu naiz kabareterako sortu genuen Maitasunez Blai, lehen entzun dugu zatitxo bat. Orain sexua musikalerako espreski 6 abesti sortu ditugu, eta grabatu ditugu. Bat instrumentala eta besteak kantatuta daude. Eta horiek grabatu estudioan, eta zintzilikatu, eta, orainari nahiz ere lehendabiziko urratxek ematen ez, zen jendeak ere, nahi duenak bintzatu gozatu dezala beste horiekin. Bideoklipak egiten ari gara, orain, kantu horietako batzuentzako bideoklipak espreski. Aste honetan bertan grabatu ditugu bideo batzuk, eta atzo gaueko ordu batean bidali zizkieten bideoklip horien irudiak. Eta flipatzen egiten nahi geanerekin. Azten honetan grabatu genituen Donostian, Ulia mendian, kasunetan kontakt improvisatzeko lagun bat, asko estimatzen dudan Ebi, eta biok dantzan, bideo horiek grabatzen berriz Ambolo, Ibon Taboada, Zaraustarra, de Crowd Films ikustetxe txikia berak sortu du, eta bideo zoragarriak egiten ditu, talento handiko mutila da, eta hirurok elkarrekin grabaketa zoragarri bat izan genuen, oso eroso, oso errez. Orduan, hori, nolabait ere proiektu hauek martxan jartzarekin batera, harinez, amets pilo bat egi bihurtzen. Eta netzako horrek ez du preziorik.
Kuriosoa da, eta ez da erresa, sartu nahi zen ere hau, arte eszenikoen mundua zoragarria da, oso gogorrare bai, oso zaila da, benetan buru belerri hemen sartzea eta honetatik bizializatea eta eroso egotea, asko ikasten ari naiz, oso pozik nago eta harro egiten ari naizen ibilbidea nire txikitasunean. Esan bezala, bai, momentu zailak ere bizitzen ari naiz, baina oraingoz behintzat oso pozik nago guztiarekin. Eta lehen aipatu dut, ezta? Urte askotan irratian lanean egon bitartean oso gustora negola, baina utxune bat nabarin nuelan ere bizitzan. Eta deigarria da, oraindik ere, utxune hori ere hor dago, hor egoten, existitzen da oraindik gaur egun. Baina askoz ere konektatuago sentitzen ez ni benetan naizenarekin, hori bizitzen ari naiz, hori adierazten ari naiz, hori partekatzen ari naiz, eta leheno bintzat baneukan sentsazioa pixkat erdixka bizi nintzala. Gaur egun ez. Eta horrek bereziki, garrantzi ikeragarria daukan eretzako bizitzan. Orduan, oso pozik nago eta oso eskertuta nago egiten ari naizen honetaz. Andoni, eskertuta gu, diozun bezala, guk ere hemendik oso eta oso zoriontsu. Antzematen zaitugulako eta gainera zorion hori kutsatu egiten diguzu. Mila esker egiten ari zarenagatik, zure ametsei jarraitzeagatik eta gai hauek holtzara ekarriz egiten dituzun ekarpenengatik. Ordu betea ziztuan joan zait, plazera izan da gaur zu horri izatea, eta bukatzeko sexua kantua jarriko dugu eta hemendik onbita egin, Goierritar guzti eta Goierriz Aragokoei asteartean Beasaina inguratzeko, iluntzeko 8 eta 4 Usurbe antzokira, emanaldi eta ikuskizun zoragarria dutelako zai. Ekaitz, mila esker zuri gonbitagatik, placer handia, eskerrik asko zuri ere popatik taldearekin sortzen eta zabaltzen ari zaten proiektuagatik. Iruditzen zaite bakoitza bere modura, baina gauza asko komunian ditugula, eta jarraizagun sortzen, eta gure sormen horiek partekatzen jendearekin. Nik urte askotan jaso egin dut, orain hasi naiz eskaintzen, eta ederra da benetan, norberak bizi duena, ez? Beste leku batean jartzea eta hori eskaintzea, eta jarrai ezagun horretan mesedez. Besarka da handi bat. Behon daizula eta besarka da bueltan. Eskerrik asko, Andoni. Zuri. Espero zenuen unea iritsi da ezkezkatu, askatu zure barrua mets guztiak, egi bilakatzeko leku paregabea. Fantasia eta errealitatean astuta, biak batera presta zaitez, gozatuko duzu inoiz ez bezala. Gaurkoa ere zoragarria izan da. Horrelako gonbidatu zoragarriekin nola bestela. Desiraren erreinura gorputzak izketan, erritmo berean. Aurreratu bezala gogoratu, asteartean iluntzeko 8 eta 4 Beasaingo Usurbe antzokian, sexua ikuskizuna duzula zai. Zoragarria. Bertan izango gara eta nahi genuke, zu ere bertan izatea. Ez dizut emango, zuk behar duzuna ongi etorri, desiraren errein. Eta sexua kantuarekin agurtuko zaituztegu datorren asterarte. Bitartean, izan zoriontsu. Da, zalago, riha bus, tiha sex, zuago.